Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzan dugu eta ostegunero bezalaxe sustatuko lagunak prest ditugu. Sustatu.eusen kaleratzen dituzte, publikatzen dituzte albiste ezberdinak, teknologia eta euskararekin zerikusia dutenak, eta horietako batzuk aukeratzen ditugu eta hementxe irrati bidez kontatzen ditugu, eta Twitch bidez ere, gogoratu, entzungai irrati bidez eta ikusgai Twitch bidez. Egunon, Luisio? Egunon. Zer moduz? Bueno, egunean behin jokoaren denboraldi berria prestatzen. Ze Bueno. astelehenean abiatuko da. Ez Mhm. du sustatuko artikulurik izan, baina bihar joango da eta lotura bat dago gainera aste honetako albisteetako batekin. Orduan Ze ondo. aurreratuko dugu biharko albiste horretan zer jartzen dugun. Bueno, eta zerbait guri kontatzerik bai, Luisio? Bai, bueno, pues Zerbait hain aurreratzerik bai? zuzen ere, bueno, astean publikatu dugun gauzetako bat. Mhm. Eta da, korrikaren ibilbidearen mahai jolasa atera duela AEKak. Vale. Bueno, ez da mahai jolas bat hola kaxakin eta banatzen dena, online jarri dute, Mhm. inprimatu zazu, instrukzioak ere bai, Vale. txarteltxoak moztuta, PDF-tik, hor daude galderak, trivialerako Modukoa, gauza bat, vale. Mhm. eta, bueno, hori, albiste horregan erakutsiko dizuet, albiste horrekin batera, bueno, hori, egunean behin denboraldia hasiko dala astelehenean, eta Mhm. babesle edo sustatzaile nagusia izango da korrika. Begira, bueno. Korrikarekin batera egingo dugu bi ibilbidea, batez ere Mhm. amaieran. Ze korrika amaitzen den egunean, aste santua baino egun batzuk Bai. lehenago, erramu igandean, eta ni seguran astotxoak eta horako gauzak eta egiten dira, ezta? Pues, Bai, bai, bai. erramu igandea ere ospatu Bai, dugu. bai, bai, bai. Apezpikutxoak eta, bueno, horako gauzak egiten dira. Erramu igande horretan, korrika bukatuko da, Mhm. eta egunean behin denboraldia ere bai. Vale. Eta korrikakin kolaborazioa, bueno, sarietan eta hola merchandising eta kamisetak petuak ez, baina kamiseta pai, bueno, gero ere erabiltzeko eta kantinplora eta horako gauzak eta hola Aha, vale. batuko dira, baina mai jolas hau ere ikusi genuela eta galdetu genien, berziklatu daitezke horko galderak? Bai. Ah, bueno, begira. Bueno, erakutsiko dugu, albistea, ordan, galdera sorta berriak egongo dira, berrikuntza bastante, arpegiak eta hola ere bai, hola, Mhm. jendearenak eta Ados. egongo dira. Eta erakutsiko dugu mahai jokoaren kontua hau. Bueno, sekulako dokumentua da, eh? Bueno, ikusten ari gara, linka PDF-a jarri duzue albistean, eta bai, bai. A ber, ez dakit hau dana. Ahí va. Hau da? Ez. Ezin dut, a Zer da ber. erakutsi nahi duzuna, Luistxo? Erakutsi nahi dut, jokoa bere ibilbidearekin, Ah, bai. eta utzi idazu, momentu bat, asmatzen dudan. Bestela partekatu dezaket nik. Ez da PDF-a bera erakutsi nahi nuen. Okay, Instrukzio eta galderana? hori da, momentutxo bat, Prest dauket, bestela? Bai, nik ere, bai, Ah, bai. orain uste dut baietz, eta hemen dago. Vale. Oso ondo. Hori da. Bueno, Bai. pues hau da Atarratzetik Bilbora, eta orduan, norberaren jokalarien fitxak eta, suposatzen da, euskaltegietan jolasteko pentsatu dute, Orduan, Ados? galderak dira euskararekin, eta zer ikusia dutena, batzu dira jakintza ere bai, pues, korrikan hor antolatzen du, hori uste dut, hori hau jokatuko den euskaltegi guztietan asmatuko dutela. Atarratzetik eta hola, eta, bueno, pues, instrukzioak eta hola, eta hau errepasatzen, bueno, galdera batzuk grafikoak Mhm. dira, eta hola, eta audioak ere bai, irakasleak eduki behar du, bueno, jaitsi daitezke, baita ere, irudi hauekin batera audio Vale. egia, eta ordagailuan jartzen duzu, eta ze ari da, noren korrika kantua da Claro. entzuten ari zaren hau, ez? Mhm. Eta bueno, txartelak, eta bueno, iritsi ginen bera, eta, bueno, galdera asko, egunean behineko formatu berdinarekin, Bai. galdera eta 3 aukera, eta bat Mhm.
amarratuta, hori dala zuzena, Bai. orduan, pues, hemen daude pista asko daude hemen, ikusten naiz azkar-azkarra egin naiz, ez inok Bai. kopiatzeko, ez inok kopiatzeko, baina, bueno, pues, hortxe, Primeran. galdera mordoxka, moztu da, ezta? Bai, hor, Bai. galdera mordoxka bat, Mhm. eta bueno, jokoa ere, norberak ere jokatu dezakela, etxerako antolatu dezakela, eta Mhm. bueno, behintzat bere parte bat egunean behin ere jokatuko da. Ze ondo, ze ondo, primeran. Bueno, bi bider bat ezin duzu, ez? Albiste batekin bi bota dituzu, Bai, albiste. bestea azalpen hauek bihar joango dira beste baten, baina bueno, pues, Hori da, ondo. datorren asterako nola dan, esan genezaken. Mhm. Bai, noski, primeran. Zenbagarren denboraldia? 21? 20. Eta 20. bere jokoaren 7. urteurrena izango da, martxoan hain zuzen, korrika astearekin bateratsu, Begira, ze ondo, ze pixkatitxo ondo. hau. Mhm. Mhm. Primeran. Bueno, Zerbait oso berezia ondo. ere ez dakit egingo dugun, igual bai. Bueno, horren esperan geratzen gara, eta bestela hementxe kontatuko dugu. Bai, hemen ospatuko dugu, pin, txin, Bai. pun. Primeran, Lucio, bueno, eta albiste gehiago bai, eta nondik jarraituko dugu? Bueno, joan den ostiralekoa da, baina gure programa izan eta ondorenean Bai. EITBek beste marka bat aurkeztu zuen. Bueno, edo behintzat beste webgune bat. Ai, ama. Markak ezautu ditugu, Mhm. Guau, Primeran, Orain. orain bai, ETB on, Bai. eta hau Kirolak EITB. Bueno, orduan, Vale. ez da horren beste gauza berri bat asmontu dutela, ze Kirolak EITB, badakigu, EITBek ematen dituen edukien parte Pista ematen ditu, bai. handi batek Kirola dala, baina Mhm. kirolak eitb.eus egin dute, Vale. Mhm. eta bueno, webgune berri bat, eta bueno, nahiko konpletoa, eta ez da bakarrik informazioa, hau da, beste webgune, esan ditugun horiek ere ikusentzunezko artxiboa eta Bai. streaminga eta hola daukate, ez da, hain zuzen. Aha. Honek ere bai. Vale. Konektatzen da bat, a ber, igual erakutsiko dugu. Mhm. A ver. Eta bi ezpeleta informatikariak badu lana? Bueno, hori Hau ere EITB txertatu Hub behar dugu? izeneko marka ere aurkeztu genuen, eta Ondo. nola han integratu zituen beste zerbitzu batzuk, eta Hau esan ere genuen. sartu beharko du? Hori da, oraindik bukatu ez lehenengo fasea, eta beste bat daukazu hemen, ze. Bai, bai. Hain zuzen ere, orain ikusten ari garena da, hurrengo emanaldiak, eta Mhm. orduan, emanaldiak dira, hain zuzen ere, hemendik konektatuta ikusi ahal izango direnak, Mhm. eta kasu honetan, pilota tokatzen da. Vale. Hurrengo asteburu honetan, baina, bueno, gero, pues, Hola. albisteak daude, San Mamesen, Atletikek galdu hori, Bueno, baina atleti nagusi, eh? 3 eh, albiste, 3 atletikenak. zuk uste duzu halako jite bat Ez daukatela? deten zer esan. Bai, baina entzun dizugu. Ez duzu esan, Kasualitatea txapeldunaldi, izango da. bueno, kirol minoritario, aurkezpenean esan zuten, audientzia zein besteko ere kasu ingo zietela. Baina, Aha. bueno, hori esatea errazago igual egitea baino, ze, bueno, kirol kastaritza beti da ziklo bat, eta eta Mhm. liga handiek eta talde handiek eta arreta ditzen dutenek, eurek ematen dizkizute albisteak gurpilean, eta Bai, ez dago ikertu beharri datoz albisteak, ez da, bueno. bai. Orduan, bueno, hemen badaude, Bueno, futbola, gizonezkoen futbola da nagusi bai, bai, ikusten baita dana, ere. baina, bueno, beste aurpegi batzuk ere ikusten ari gara, pelota Mhm. importantea da EITB zerean, hori badakigu eta ondo iruditzen zaigu. Bai, Hombre, ea sports, hau kirol, Sports Liga, hau zerra futbola da, edo kirol horietakoa, bueno, ez dakit. bai, Eta gero, hor beherago, ze luzea, gertu luzeagoa da, marka bai, bai, bezala. bai, bai. Ez da bukatzen, bueno, sailkapen horriak eta hola, Mhm. ikusteko. Eta, bueno, alderdi grafikotik, eta orain Bai. ikusten ari, gara web zabalean, baina mugikorrean ere praktikoa da, eta izatez dauka sekzio bat, klisk esaten dana, Mhm. ikusten ari gara, bueno, orain, Ah, bale. eta bueno, pues, oie, dira
klip txiki horiek, Bai. Insta, TikTok, formatu hori, eta bata bestearen Mhm. ondoren, eta, bueno, pues, Mhm. hemen pelotako agertu zizkigu. Atletiken atzoko galera, galerakoak igual ekoizten nahi dira. Bai. Gaur goizean, pelota gehiago, edurne pasaban, bueno, Alpinismoa. zaigu ere, bueno, pues hauxe. Beste ia marka Webgune. bat, baina bai beste baliabide bat, Mhm. EITB-ren multzo handi horretan. Primeran, bueno, hori izan da gaurko bigarren albistea, eta zerekin amaituko dugu, Luisio? Ba, iparraldeko lizeoetan mugikorren erabilera asko murriztuko da. Hau da, guk jarri dugun titularra, baina akaso erreparatu badiozue beste hedabide batzuetan eta esan denari, kontua da, Frantzian sare sozialatarako sarbidea debekatuko dela 15 urtetik behera. Mhm. Bueno, Frantzia da, eta guk fijatu gara, Ipar Bai, Euskal Herrian eragina Ipar duela Euskal Herrian. horrek ere. Mhm. Hemen, ez dakit, akaso aipatuko, bai, aipatu genuen uste dute hemen abenduan, Australian 16 urtetik beherako Bai. sare sozialen debekua ezarri zala, eta horrekin zalantzak daudela. Nola ari dian hori ustez implementatzen. Claro. Azken batean, jente guztia identifikatu behar da. Mhm. Konektatzen zarenean, esateko zu bazara adin nagusikoa edo ez. Da, bueno, Bai. orain hori Frantzian, eta beraz, Ipar Euskal Herrian ere bai, baina pixkat gazte, 15-16 urtera barkatuta daude Mhm. kasu honetan, eta ustez urte amaierarako ezarrita auki beharko dute, Mhm. euren epe bat egongo da. Ez da guztiz, ez da onartu oraindik, Asamblea Nazionaletik pasatu da, baina bigarren Ados. kamera bat ere badago hango parlamentuan, senatua, Mhm. eta, bueno, pues, otsaila erdialdean edo aurrera egingo duela ustea, ze, bueno, talde zentrista makronistak eta eskuina ados daude, sozialistak abstenitu ziren, eta Franz Mhm. Insoumis kontra egin zuen. Ez dakit, politikoki nola irakurtzen den hau, ez? Ja, bai, egia esan. Baina, Mhm. bueno, kontsentsu bat ere badago, ez? Jente gaztearengan, toxizitatea, Mhm. eta gauza horiek gertatzen diala. Baina, bueno, gero beste adar bat zeukan, bueno, lege honek, eta da, Bai. eskoletan, pakete berean, eskoletan mugikorrik ez. Mhm. Bigarren hezkuntzan, lizeoak direnak Ipar Euskal Bai. Herrian eta Frantzian. Eta hemen zegoen testuan, asambleara iritsi zen testuan, Bai. debeku absoluto bat zegoen, Mhm. baina hori bigundu egin dute. Vale. Ikastetxeek eukiko dute halako libertate bat pixkat hori nolabait Aukeratzeko edo kudeatzeko edo. Mhm. regulatzeko, Vale. eta klasean ez, Mhm. klasean ezin da atera mugikorra, eta korridoretan ere ez. Vale. Baina beste espazio batzuk, toki batzuetan erretzailentzako egoten dian bezala, ikastetxeetan zehaztu beharko dira, edo zehaztu daitezke ikastetxeen arabera, Mhm. espazio batzuk, non Mugikorrarekin ibiltzeko edo bai. erabiltzeko. Bueno, eta hau, bueno, hau ez da 15 urtetik gorakoak ere lizeoetan daude Bai. oraindik, eta, bueno, pues hortxe dago. Beste Bueno. neurri bat ikusiko dugu. Hego Euskal Herrian ere badago honen inguruan, mugimendu bat, nola dut izena, atxaburua. Altxaburua. Bai, Mhm. atxaburua, eta, bueno, ni pixkat eszeptikoa naiz kontu honekin. Bestea, pertsonalki, uste dut, badala egin daitekeen gauza bat, edo saiatu Mhm. behintzat, sare sozialetatik nerabeak, batez ere pre-nerabeak, esan dezagun, eta, bueno, Mhm. pues, 15-16 urte, bai iruditzen zait adin bat, saiatzeko behintzat, ez? Bai. Saiatzeko behintzat. Mhm. Bueno, eta ohartxo bat esako dugu, Australiaren kasuan bezala, sare sozial bezala ulertu ditzakegu WhatsApp eta Telegram kanpo daudela. Bueno, elkarren arteko mezularitza zerbitzua
batez ere hori diren neurrian, ez? Orduan, bada, pues, besteak esan ditugunak. Bai. TikTok, Facebook, Instagram, Instagram, Snapchat ere uste dut, vale. Frantzian erabilera daukan, Mhm, sare bat da, Euskal Herrian baino gehiago, ematen duenez, mhm. eta, hoientzako da. Bueno, gertatzen da bai batzutan ere, ez? Drogarekin beti kanpo uzten dutela batzuk, ez? Alkohola eta tabakoa ez, ba hemen ere, Bai, hala, WhatsAppa eta hori Telegrama, asko ez? bete datorren kontua da, ezta? Pentsatzen dut. Baina gauza berri hauekin ere, bueno, distintzioak egiten Egiten dira. dut, ez? Bueno, Bai, egituraz ere ulertzen da pixka desberdina diana, bai, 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 Baina, bai. bueno, nik uste dut Telegrame badaukala ere erabilpen bat, hola, mezuen zabalkundea, Bai. eta, Talde foko toxiko talde batzuek ondo erabiltzen, ultraeskuinak adibidez ondo bai. erabiltzen duela. Beste askok ere, informazio kanal bezala ere bai, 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 bai. euskarazkoak eta txukunak ere badaude, baina Mhm. Badago. badago, hor ere badago saltza hau, eta bueno, eta Eta gezur askok zabalketa batetik bestera bidali, eta memeak, bai. eta acosoa ere, Mm. hortik, Bai, eta adibidez Instagrametikan badaude publizitate asko, esango dut Bitcoinen ingurun eta holako inbertsioak egiteko taldeak eta askok Telegramera bai, bideratzen bai, bai, dizutena. bai, bai, Bai. bai, zuk ez Bueno, daukazu bitcoinik, ezta? ez. Ondo. Ondo. Bueno, Hor gaur pixkat hauetxek, hiru gai hauek, mhm, landu ditugu. geneuzkan, eta pixkat azkar joan zaigu, Bueno, jarriko duzu musika, 11 arte. bai, albiste gehiago sustatu.eusen, Luisjo. Bai, egunean behin Ikusi dete astelehenean, bai. eta gu astebete barru berriro. Hori da. Ba, mila esker, beste behin gurean egoteagatik eta hurrengora arte. Zuei, agur! Ondo izan, aio.